Alderdi sozialistaren izenean orain bertan ezagutu dugu adaren e, ba e, ilketa eta e, kondenatu nahi dugu eta bestetik baita ere aitortu nahi dugu e, ba emakumeak m, orain, orain gonetan baita ere e, ba ikusten dela katearen eslaboi e, aulena garela eta alde horretatik e, ba, deialdi bat egiten dugu alderdi guztiei, alderdi guztiak bakoitza gure arduratik lan egin behar dugu e, babesteko emakumeak, babesteko baita ere etorkinak, e, papere gabeko etorkinak, eskubide berberak eukiteko gure lurraldeetan. Ez? Azken finean denok pertsonak gara, paperekin edo paper gabekoak, e, denok etorri dira ona etorkizun berri bat bilatzen, eta guk saiatu behar gara eskubideak bermatzen, ez? Eta bestetik baita ere eskertzea, e, kasu honetan, bereiziki e, hain paper garrantzitsua eduki duen emakume anonimoari, ez? E, honetan e, ikusten da, kasu honetan ikusten da, e, iritarren papera oso garrantzitsua dela indarkeriaren aurka, ez? E, berari esker, ziurazki, Saiestu du dugu eh urrengo asteetan eukitea beste pertsona bat eraila, ez? Orduan e, ikusten da e, oso e, utila dela e, deitzea poliziari eta laguntzea jendeari.